Era puntu eusek aurkezten du, jolasak eta solasak. Eragiozu eskutsuari. Gure momentu lasaietan, oheratzen ari garenean, edo baino eta gero, edo parkean gure artean bakarrik gaudenean jolasten, formula edo kanta hau erabiltzen dugu. Nirekin ikasi nahi duzue? Bueno, kantatuko dizuet. Hola da. Eragiozu eskutsuari, behin bat eta gero besteari. Eta hor bukaeran, kilimatxoak egiten dizkiot. Eta normalean, parre egiten du, edo ja interakzio bat egoten da. Eragiozu eskutsuari, behin bat eta gero besteari. Ikusten, simple, baina polita da, ezta? Eragiozu eskutsuari, behin bat eta gero besteari.